Bueno, horko literaren zaituz, mahi duari hasi amago dugu. Eta horpan mahi duak izango duen izen burda edo, estatuak hizkuntzaren transmisioan eta garapenean duen garantzia. Hori izango da gorkoan jorratu dugun gaia. Eta aurkeztu dugu ditut mahian daudenak, horko mahi duan izketan jarruko direnak. Ezkerrean Josu Labin, bera, bai? Ja? Bara, duen bai? Bai. Josu Labin, bera lingüista da, eskola komaizua, Kantabrian jaioa, Kantabriako euskalduna, Federico Rutbitzen bitartez euskaren mundura etorria, hori berekin asisten Euskal Maizu Mundura Eskola Publikoan, eta sei bat urtean Euskal Zendiaren literatur batzordean lan egin zuen, hori beste hau beste. Julen Arexo Larri bat, hemen eskuinean, arrasatea da, ikasketaz irakaslea eta psikopedagoa, eta hemen euren Eskoiatzako kampusean, diatu gaur egunean, Euskal Kulturgintzaren transmisioa aditu tituluaren koordinatzailea da, eta han eskuinerago, Paco Aristi, era Euskal Idazlea eta kasetaria da, komunikabideetan hainbat kolaborazio egiten ditu, eta beste beste, Ricardo Arregi eta Esperientza Zaria irabazitakoa, baita Toribio Altzaga, literatura Zaria irabazitakoa ere, egon den mutu ere dut ez dugu, dut naiz, kasetaria, egineko langitia. Eta alde hitza eman horretik, ba, nahiak okatzea aldera edo, zera esan, ba, Nafarroaren independentzia politikoaren galera, ondorio esan pertsuak izan zituela, hori artean, Nafarra izatearen akulturazioa eta Euskal Eskuntzaren galera, konkistaren garaian, herri eskuntze, kultzara garantzitsua ezagut zuten, gero Biblia alemanera izuntzearen ondorioz, aldi berean, Espainia imperi bat, mendekotasun eta akulturazio politika zorrotza esarri zuen, nire jaren esaldi ezagunak aierazten duen zara, eskuntza, imperioaren laguna izan da beti. Hausnarketa osateko ezin hartu dugu, estatuak oinarrian biztanleria multzo motrio bat izaten segatzen dira, eta horrek hizkuntza nagusienaren sustapen politika bat akarrela agarrea ez, hizkuntza gutxituenen kalte. Sarrera hause egin da, horrena bost minutu izango ditu mahaiko kide bakoitzak bere hitzak esateko, bere hitzi emateko, horren edo gonko gaiaren inguruan, eta gero ba, eztabaidari egingo diogu. Hortaz, Josu ondo gara dituzu, zure bost minutu. Bai. Bon, nire ustez, Nafarroaren konkistak eduki duen lehenbiziko eragina izan da Nafarroan memoriaren galtzea, memoria galdu dugu. Esan ahi dut, eman dezagun konparatzen badi bat dugu Eskoziarekin, edo zein Eskoziarri galdetu ezkero zein den Eskoziaren lurralde eta zuna territori bat dugu, zehatz mehatz esango dizu noraino heltzen den. Hemen ordea guk eta nola epeka konkistatu izan duten estatua, mandezagun ere, memoria galtze horretan ere, gure estatuaren izena ere erdi ahantzirik dugu, zer eta oraindik eta jende asko espaitaki gure estatuaren, gure nazionaren izena Navarra edota Nafarroa dela. Hor, klaustroan eta ikustegia mapa batzuk, eta harrigarria da nola memoria hori ez bakarrik zazpiak bat honen barruan baizik eta hortik kanpo ere zeharo galdua da. Erra nahi baita, ni jaio bainaiz Kantabriako herrixka tiki batean, segurazki handik pasatua zaete, Noja eta Laredo artean baitago, hori historikoki Nafarroa izan da, eta gero historikoki ere Bizkaia izan da, zer eta 1512. urtean, Nafarroa garaia konkistatzen dutenean, Bizkaiak hartzen baitu Santanderreko badia gaino. Eta horrengo menteetan ere bai, eta hala izaten da
2008 da, 2008 urtera arte, noiz eta Juan de Burgose Espainiako provintziak delimitatzen dituen. Beraz, gure imaginarioan sartu da zazpiak bat, geratu zaigu ongi hiltzatuta, eta harekin batera, nola memoria galdu dugun, hogeigarren mendean, oain ez, hogeigarren mendean, bai, hori, memoria galtzea eraman gaitu, hogeigarren mendean hasieran, erdialdean, hasieratik, dana zerotik hasteko beharra. Oda, gure nazionearen dako izen bat asmatu behar genuen, euskara batu bat, euskara unifikatu bat behar genuen, gauza horiek existitzen ziren. Bai. Esaldi bat egin hasi da nire primer apunte batzuk eta guardatuta. Apunte batzuk da. Apunte batzuk eta hartu guardatuta eta orduan esaldi bat egin hasi nahi nuen. Hizkuntza bat hitz egitea botere egitura baten garaipena da. Eta hizkuntza bat ez hitz egitea beste botere egitura baten borrota da. Hizkuntzak ez dira, bi hizkuntza daudenean leku batean, gure herrian gertatzen zara, ez dira elkarrekin bizitzen. Hizkuntzen artean beti borroka bat egoten da. Batek esaten zuen, espainolez esaten zuen zen, los idiomas no convive, los idiomas se combate. Orduan, hizkuntza batek daukan edapena lurralde batean, Bueno, hizkuntza batek daukan edapena lurralde batean da atzean buntza eta sostengua, buntzada, eta sostengua eman dion boterearen neurrikoa. Horako zerbait izan dutele azken saioan, ez da? Orduan, nazio bat, botere bat hegemonikoa denean lurralde batean, botere horren ondorengo hizkuntza hegemonikoa izaten da. Botere horrek apoiatzen duen hizkuntza hegemonikoa izaten da. Eta azpi botere bat dagoenean, botere hegemoniko batek, hegemoniko horregatik da, beste botere bat azpian daukala. Azpi botere bat, subsidiarioa, bigarren mailakoa, nahi ez dela deitu. Orduan, botere subsidiario edo azpi mailako batek bultzatutako hizkuntza beti egongo da azpi maila batean gizarte horretan. Beti izango da hizkuntza subsidiario bat. Imperioak, imperioek garrantzi handi eman diote hizkuntzari, ikusi besterik ez dago, zenbat milioika hiztun dituzten, ezta? Espainiak, espainierak, eta frantsesak, eta ingelesak, eta bat, garrantzi handi eman diote hizkuntzari. Eta imperioak lurralde bat konkistatzen duenean, ez du nahi beste hizkuntzari lurralde horretan. Bere hizkuntza ezarri nahi du. Orduan, saiatzen da, beste hizkuntza desegiten. Desagerrarazten, ezabatzen. Hori lortzea zaila da. Hori lortzeko moduri borobikena da, hizkuntza hori hitz egiten duten guztiak garbitzea. Hiltzea. Eta holakoak ere gertatu dira historian zehar. Garbitu dituztetenak eta hiztu guztiak maitu dira. Gure kasua ez da hori izan, eta hori ezin denean lortu, orduan botereak egiten ditu beste bi taktika. Taktika bat da gutxietsi hizkuntza hori. Kaskarra dela esan, ez dula ezertarako balio. Lotsa sartu hizkuntza horren hiztunengan. Da? Erdeinatzen hasten da jende hori eskuartean dagoen hizkuntza. Honek funtzionatu du mendetan eta mendetan, eta gaur ere horrelaxe funtzionatzen du guztian. Atzo egon ez Azpeitian lagun batekin, lagun berezi bada, bera izan da pare bat urte Perun eta Ekuadorren da bar eta kitxua ikasi du, eta egin du kitxuaren gramatika bat, idatzi du. Eta esaten zuen, joe, han jendeak egin eta kitxuari buruzte hitz egiten eta nila lan altestetan ari nintzen eta bat, ez dute ez zertaki nahi, despreziatzen dute kitxua, denak espainola ikasi nahi dute, eta hori lehen dugu, esan, oski, esan egon, karo, hori da, imperioaren
mekanismoa, mekanismo zientifiko-politikoa hori izaten da. Hemen gertatu zena, eta horreinik ere arrastuak nozitzen ditugun mekanismoa, eta han ere kurikulian dagoena. Hori da egiten duen gauza bat. Eta egiten duen beste teknika bat, da hizkuntza hori zapaldu. Zanpatu. Baina zapaldu, grafikoki zapaldu. Piramide sozialean, egiten badugu piramide bat, eta gizarteko mailak eskatuak hartzen baldin baditu hor, eskotan ikusi dugun bezala, ba, lehen mailako jendea, jende xea, ikasketari gabea, eta bar, bete esan izan dena, hau baina aldatzen eratik ima, baina, bueno, nekazariak, eta arrantzaleak, eta jende xea. Gero, eskaina gora joaten da, piramide hortan, ja, ikasketak dauzkatenak, funtzionarioak, gobernu batean, abokatuak, medikuak, abestikuak, epaileak, orduan, egiten duena da, hizkuntza, desagarrarazi nahi duen hizkuntza hori, piramidearen beheko maila hortan mantendu. Horretarako ere, ba, daude modu asko. Modu bat da, batu behar? Esan ere desa, hori, zateko Bale, bantxe usatu ez horren, bueno, horren, horren piramideena. Eta bukatzeko, ez duenean lortzen, imperio batek bere imperio espirituari, ez duenean lortzen hizkuntza bat desagraraztea. Eta ez duenean lortzen, ez da ere, era bat ba, erdeinatua izatea jendeen artean, dator, hirugarren azala eta hirugarren egoera da, gu, orain, bizi duguna. Kontrolpean eta zaintzapean edukitzea, bai gure boterea, eta bai gure botereak antolatzen dituen, hizkuntz politika guztia. Dugu hirugarren estadioan egongo ginateke gaur egun. Gero, gero. Zer asko dago eta beste lehenetan. Atzalde hor, eskerrik asko, gidatzaileak eta txirolik bereziki. Hor, ni ez naiz ez lingüista, izaten dute moduan, eta ez da historiari, historiari ere, ez da? Hora da, ez dakit, zer egiten dudan, bizpeiro apunte, ez aiz gini hon, bereziki harituko euskararen eta nafarroaren eta behiren inbaldizkia beste eta nolta dizuko komitean gara edo. Baina ez dakit evidentzia batzuk, niretzako evidentzia konstatagarri batzuk, ideon batzuk gogorra ekartzea. Eta lehen da, hizkuntza komunitateak estatuen aurretikoa direla eta estatuak desagertzen direnean hizkuntza komunitateak geratzen direla. Ikusi izango zen, sobietatasuna sozio ikusi egin ezazuen, sobietatasuna desegiten denean, ez da desegiten ezkerraldeko Errepublika Errepublika batera, eskubialdeko abestera eta zentrokoak ezagin dut edatzen dut. Ez egin eskondi guztiak, erdo bateko egizan, abestekoak izan, ez da dut osatzen dute, eta Ukraina bizten beste, eta horre ezak. Edo Txekia eta Eslovakia ezagetako zesten batuta egotetik banatzea pasatzen direnean, edo ikusi izan Quebec, Kanadaren bideka ere historikoan, pero ikus dezagun den atera da Israelen ba, berpiztu, berpiztelen egon egitxe ipekean Israelen, ez da? Beraz, zeina masima bat, ez da egiten bene gero ez da baita dago gero produen. Niretzako estatua, aipatentzako estatua, koiuntura bala, eta hizkuntza komunitatea, dala estrukturak, edo gara dugu zuen. Horain arte, estaturik gabe, horain arte, egon bali marara, etorri bali marara, guretzako horrengo batean ere, distintu komunitate moduan, koiuntura izan da estatua. Lagunduko dugu, direktzatzen esaren zabantzarek. Baina, batetiko ere, horren, zein ekotzen duen musika, zein ekotzen duen dantzan, historikoki ere, ez dakit, historia da ere zer batean duen ez, hor badago basen da, distintu komunitateak estatuen horretikoa dira, eta estatua desagertzen dira, distintu komunitateak iroten batu dute, distintu komunitateak egin arabera zartzen dira. Bakarrik beste zozio ipatu da, baina diskurtso ikusketarekin, ez da, beste ideia bat, eta kosmikikoa konzizkik, baina. Frantziak zer esaten duen esagoan bat, eta zer esaten duen Quebecen. Edo Espainiak zer egiten duen Espainiak, eta zer esaten dien hispanofobok, hispanohablantei, estatu batuetan,
bi mezu erabako trakarea dira. Hemen estatua hizkuntza bakarra utzi behar du, eta guk ezteko izakarako eskubideik, ez da eskubik, ez bestelakoik, praktikamente, eta han ordea, hispanofonek eskubide dutak, hizkuntz gubide dutak, hizkuntz gubide dutak, eskubide gubide dutak, hizkuntza gaztelania izateko, eta bidea gaztelania izateko, eskatzen diete, eta bidea dituzte, estatu batuetan espainolez bizial izateko. Frantzian, egonek, Quebec libre, ez zuen mita beratzi duen dekretu eta bizi dutetan, ez da. Beraz, botereak laguntzen duela, izan komunitateak aurrera egiten, hor, beti izan da horan, edo bentzat, kasu batutan izan da. Eta, bigarren gogoeta da, estatuaren eraginaz, diakronikoki zirako eta egin ditezke, ez da, 1912an, konkistatuak izateak, horrek, noiz izan ditu ondorioak, ipatu dute, berberako da, ere, amazazpidaren mendea ziren, eta borbondarra egin izan zela, asko beragin ondia horra, ez da? Beraz, bila, ustun da babitik, borbondaren etorrera gaino, ba, ikuso, amazazpidaren mendea, euskera batuaren, loratzen moduko bat izan ziteke, izan zela, ipatu da, ez da? Beraz, botere galerarekin, gauza batuk egin ziren. Hogei garen mendea zirako Finlandian, edo Irlandan, edo Lituanian, edo ikusita, garek ikusiko dugu hor, baina hogei garen mendeko giroa eta 1912koa biztan da bezberdin atzer, ez da? Eskolari gabeko gizarte tradizionala, edo moderniaren bitartez hori garen mendea zirean alfabetatzi horkorra edabideen edapenarekin eta estatuak zeta desna dauzka akultura zinio, edo uniformiza zinio horietara egizteko, baina bat bat duin dira. Hogeta bat garen mendearen dorrean, estatuak zertarako izango dut politatea. Ez dut zaten zanko ez duen, ez nire esatzei importantzia egiten ari. Ezaten duena da, lehor eta lagarren mendean aurrera, ba, ez dakit, amasi garren mendeko irakurtetekin, edo behar, edo behar garren mendeko irakurtetekin, zer arautu ahal izango du estatuak, aurrera antzea. Bi, eta gero, azkena ipatu nahiko nukena, azkeneko puntua da, estatua izateak aukera eta indartunea dutza, biztan da, eta ipatu dira morgo bat, ez da, arau ebitartez, zer lorri itekeen, zer usinua zaparte, anago bitarte zer lortu iteken, ez da puntetxe bat egin nuke mehatxuak eta obrezkiak ere dozko da. Eta mehatxu bat adibidez, bakotzen gaur egun Bolivia iritsi dira indigenak botere da. Estandarizazioa gabe, ze diskuz politika egin behar izango dute. Boterean iritsi eta kitxuen eta emaren artekoak, zen ekotasun maila dagoan behar den moduko politika linguistikorik egiten. Zer zigurtatzen dira, Ketxuri eta Imare gaur egun aurrera bidea egiko dutela estatu propio bat izan dira. Galdera horretzen dute. Eta zaten, mesede garri izako ez denik, eh? Baina behar da simbolikoki oso mesede garri da, eta faktikoki, bai bol, ez duen beste dian eko garantzik izako ez duen, bueno, politiaz, aprobat ez da entzun dako abeiz eta aurrera gara egiz izan dako, ez da? Orduan, mutatzeko hori, eh? Ez dakit batzutan somatzen dute Irlandak, zehetik ez duen lortu mendea ziren hizkuntz politika bitartez gaelikoa bere lekura ekartzea. Eta zeitik zuen bierak Finlandia bai. Ba, behar da, momentu horretan bertan, zein zen gaelikoen demolinguistikoki, zein nolakoa ziren gaelikoa zik egiten zuten hiztuna, zen bat ziren ere bakarra. Eta zer, gertatzen zen zuen oso gozen dut egin. Eta hor bertan ere, Euskal Herrian Euskal Mundatu demolinguistikoekin, estadua berak, zertuko digunik, ba, nik ere, nik zarantza hori erratu. Beraz, gau zarantako lintura, estatu arena eta beste bada, hori arte, iztun komunitatearen zeak ekarri ditu, eta horrean zen ere horretxik ditu. Gai, esetea gai duzu ega mehenea, lehen nuk horretan gara nik, diot, nahela, esetik dide dugu ditartez ere, ba, ben, ipatzen mazareten gauzak eta, behetetzen mamo dira, eta zure ikusik duzen dingora jo. Eta, azteko, baberneko galdera moduan edo izpide moduan, komentatu guran izena, Koldo Zuazok planteatzen du Nafarraren konkista, zirikusi zuzenik izan nomen duela, izan zuela, Euskararen zatikatzea, Euskalkien area gotzea. Barri behita, entzene Euskara batuagoa zegoela, ez zegoela inbeste aldaera. Hala uste duzu, entzontako muga berri erparatu, hala izan dela uste duzu? Ez duen, hasi duzu? Bai, segurazki eduki du nola ere baiteko influentzia eta Koldo Zuazok aipatu duen hori euskara nola baita ere lautadetako hizkuntza zela eta hori nahiko ulergarria da, zeren eta
Gipuzkoa, Bizkaia bezalako herrialdeetan, hain menditsuak eta direnetan, jende gutxi bizi altzen. Hau da, leku aberatsak izaten ziren, ba, Arabako lautadak, Ebro inguruak, eta bai, ados nago berarekin, erraiten duenean ezen, euskara batuago zela, duela 500 urte eman dezagun, hori nabaria da, zeren eta konparatzen baldin badugu Leizarragaren euskara, 1500 da, 1971. Eman dezagun, Iruñeko idazlea zen Juan Beriainek idatzi zituen bi liburu, 50 bat urte beranduago, Eta, konparatu ezkeroz eta, konturatzen zara esen, hizkuntza berdin-berdina dela. Diferentzia bakarri dago, hatxeetan. Baina, sintaktikoki, leksikoki, zeharo hizkuntza berdina. Eta gainera, konturatzen zara baldin eta epoka hortako klasikoak eta nik asko maite behitut eta gaztetari, Axular eta Bertzontzia. Eta konturatzen zara esen, euskara ez dela izan, nolabait ere, tribu baten hizkuntza. Baizik eta benetako nazione baten hizkuntza zeina momentu batetan dotatu baita estatu batez. Beraz, gu ez gara pringatu batzu. Beraz, memoria ezagutzea eta iraganaldia oso lotu diote. Guk ezagutu behar dugu iraganaldia eta konturatuko gara, esan eta orain beharrezkotzat eta ikusten ditugu gauza batzuk, jadanik inventatuta zudela. Zuprezen, hemen eta gero ahantzi berez dugun eta aipatu nahi nuke ja badazpada ere, da Eliza Katolikoaren edo Vatikano izeneko estatu terrenalaren eragina, zeren eta lehenbiziko konkistetatik egon baita Nafarroaren kontrako deliberamendu erapaki argi bat Nafarroa desagerdadin. Zuprezen, oso problematikoak nonbait izan gara gu Eliza Katolikoaren zaldi. Eta batez ere, zentakao, 1512ko konkistaren ostean, ba, horrein ditu euskaldunek ez zuten idazten. Endu behar gara, 1500 eta 1545 Etxeparenen gara iraino, bai? Eta gero, ja, modu zehatz eta nolabait ere, erreginaren baimenaz eta arek agindua, egin agindu garrena, plan bat diseinatzen du Joanes Leizarragarekin, honek bat lortzen du egitea bost kolaboratzaileko talde bat. Bi, Lapurdita, eta hiru, Zuberota. Egiten dute itzulpen hori, egiten dituzte beste obra txiki batzuk ere itzuli, baina haien asmoa zen, orain Eskozian eta egon bai naiz, han John Knox kalbinistak egin nahi zuena. Arek, abadia eta Eliza, hola, exuberante batzuk bota zituen, baina gero egiten zituen Eliza politak, eta beti ere haien ondoan eskola bat. Zeren, protestanteek beti maite izan behitute detailetxo hau. Ditzen dena, gaztelaniaz, libre albedrio. Hau da, libreki erabakitzeko edo hautatzeko ahalmena, hain garrantzitsua zaiguna gaur egun. Haiek bazekiten ezen eta populazionea edukatzen ez baldin bada, libreki ezin izango duela erabaki, izango da beti ardi bat. Eliza Katolikoak, euskaldunekin, beti ere, zentzu hortan lan egin du. Ardiak izan gintezen. Ez persona libroak gure kapuzetan pentsatzen duguno. Zenta, begirada bat, iraganaldira, zenta, arek lagunduko aditugu etorkizuna eraikitzen, zenta gure helburu baita orainaldia aldatzea. Orainaldia zaigu gustatzen. Hori egiteko, iraganalditik joanen gara zuzen etorkizunera. Eta orainaldi triste honetan geratu nahi diren politiko eta barrentzat, hemen daukatelekua zenbait urtez, baina desfasatuta daude eta ez dakite benetan herri honentzako irten bidean on dagoen. Falko, lehenko aldera. Bai. Gero, bai. Mira, adorra, okoldo da zuekin teoria hori aspaldi planteatu zuen berak, herri buru batean, euskara batuera. Ja, ez zen, ez da nago? Ez, ez. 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 Ez, ez
asko gustatu zitzaidan eta erabat egia dela pentsatzen dut. Nafarroarekin imperioak egin zuen izan zen, ba, bueno, diseinua zegoen, ez da, Nafarroa zen herri alde independentea, soberanoa, horren egon zuen hori zatikatzeko diseinua. Eta diseinu horren, bueno, bi ebaki jo zituzten, ez da, lurra aldean, eta egitura politiketan bi ebaki nagusi, ebaki nagusi bat da, banik eta berrendua, mende bala edo hiru provintziak, kentzen zaizkionean, eta beste ebaki nagusia da, 1912koa, Iparraldea. Kentzen zaizkionean. Hor, Nafarroarekin egin dena izan da, erregionalizatu, izan da. Herri soberanoa, erregionalizatu, erregioa diurtu, provintzia bat diurtu, eta hor, sortzen dira jokoan, eta horrekin lotuko dut nire lehenko gabuna, estatuak erabiltzen dituen mekanismoak, ba, hizkuntza gutxitzen bateko. Eta hiru dira nagusi erabiltzen dituenak hizkuntza gutxituaren garapena, kamustu eta mugatzeko. Zatik legeak, politika eta edabideak. Ezta? Legeen bidez, legeak sortzen dira, bertan dagoen, parlamento autonomo baten erabakiak beti errekurrituko dituena. Beti zalantzan jarriko dituena. Beti jagolo izango da. Hoien zaintzan egongo da. Beti ea zer egiten duen lurralde autonomo horrek. Grazia itzian atzo Rajoy eta Merkel hemen aipatu dira. Eta, gero Rajoy momentu batean izan zuen. Han, telebistan. Ze baldintza jarri dizkizu Merkelek eta bar, eta tipuak izan zuen hola, eta oso, arbitasun estadua dagoen personaten arbitasuna zuen, eta ez digu baldintzari barri, nazio batek beste bati, nazio soberano batek, beste nazio soberano bat ez dio baldintzari jartzen, izan zuen. Gezurra izango da, baina hori estatua daukan herri baten teoria politikoa. Ez soberania, ez dira, nazioak elkarren politika linguistikoan adibidez sartzen. Ja? Gure politika linguistikoan sartzen dira, baina jende badelako. Eta legea, jo politika, politikaren bidez, politika medio, hizkuntzaren desprestigioa bultzatzen da. Hitzez eta ekintzez, hizkuntza ez erabiliz, gaizki erabiliz, eta harreman instituzionaletatik desagaraziz. Eta komunikabideen eraginez, komunikabideen eraginez, bakatu, sekulako lan egiten da hizkuntza baten kontra. Hemen adibide batzuk badauzkat, baina behar bada, guain utziko dut eta gero edoko dieten adibide hori izatzeko. Oso, erreneko, erreneko, aldeari erantzunez. Nire zorra, erkoduko, zera tokiarekin, berak, ez da zerratu kartut eta berak ari garantzen eta, hori jonde jo, ez da, ez da, ez da, zine izan sartu. Bestako zautotaz ditu zaitu zegin duten, ez da, ordezkatze prozesuetan, lege, politikak, edabidez, erabiltzi daukaten, eta hori. Luzak inteste horrengo eta batak gari gora tokira da batetik euskalki eta zer da dialekto eta zer da hizkuntza bat norbait egon dien badaki azaldu izan ez da? Esatu zuten bat batek hizkuntza da dialekto bat armada daukar ere, ez da? Armada auki ezkero dialekto bat hizkuntza bihurtzen da eta armadarik ez da bat dut eta dialekto izaten jarretzen, ez da? Beraz, lingüistikaren barruen, bi horien artean zehatu dagoen, eta bakarrik gogeta bat dugu ez, eta emetik apodak ikzen da, egitea bezagun Jugoslavia. Jugoslavian estatu bakar kura zeukatenean, bertan dauden aldaera lingüistikoak urbilago, edo urrutiago zeuden horren dut daudera, baino bakoitza bere republikan, longxei hizkuntza dukaten, lehen bakarra zeukaten dukuen. Zerbo Kroaziera beti ikasi dugu, hizkuntza bakarra zela eta elkarra zela dugu zutela, bat zibiliko zidazten zela eta beste bat batik. Eta gaur egun, Esloveniatik, Macedonia gaino, Montenegrotik, Kroaziatik, Serbiatik, Bosnia-Herzegovinatik, azatuta ez da egiten batean eta Kosovo behar bada, zenbat hizkuntza duzkago. Base duen egun, zazki, beraz, estatuak kasuetan, uniformizaziorako barik, beste zerbait erak izan, ez da? Bai, esan edo, beste apur bat,
galderak eta zer ikusitea gogora datoskidan beste gozatu beste nubekin ikasitxeko eta horrek gurena ekarrik abatu. Beste bat koldo eta dokarte ziarekin nik bera gibela dut ez dut ez dut. Ez dakit, beste erazio Bueno, hemen aipatzen da berin eta berriz euskara. Baina askotan ez dakigu zein euskarari buruz ari garen. Euskara bai egiatan dialektalizatuta dagoela eta badirudi ezen batzuek edo asko sinetxe dutela ezen euskaltzaindiak eratuduela euskara batu bat, euskara unifikatu bat. Nik esango nuke euskaltzaindiak sortu duena dela beste euskalki bat eta hain zuzen ere beste euskalkietatik gehien bereizten dena. Zuek, bada ez ari erantzun eta... Nik dago, nik dago lau esango duke, hau ez dune esango duena. Lau batek abesatu zidea, ha? Baina, txik Josuri egin gotik bat da, nu bai. Hau ez da. Nik hori intziten duena, nahi bitzi zait errogi urte atzera. Hora zela, ez da, pixka, denbora nahi tunelean, ja, oain berriro euskara batua eta kuestionatzen hasi atola. Hori beti horre bota, ez? Eti eredua, eredua nola egintzen horra. Baina ja, denbora pasa egita, eta nik uste denborak eta hizkuntza horrek horrek izan dituen lorpenak, alaka askotan eta bar, eta ekadik ekarri duen, eta normalizazio bat, esan ezagur, universitate mailan eta testuetan, eta literaturan, eta nik uste horrek ja ematen diola alako zilegitasun bat. Label bat, ja, existitzen utzi ez daigun. Errevisionismoan hasi gabe, guain dela, guain da mar, berro bihut ez da izan batzen bat du bat. Berriro, eta nahi dintzen askotan, gaina, izkuntza gutxiko izan da, eta dazko hona arazoekin, hori izoten arazoa bilago behitzea, baina dik ere ez da beha jana aztea. Alega gure energiak alperrik eta altzea. Nire impresio. Inondik inora, begira. Euskara batuak bat ditu bi parte, bi erdi. Erdi bat, izugarri ona da. Literatur tradizionean, existitzen diren hitzak, struktura gramatikalak eta gertzen dira. Baina, euskara batuak badu beste erdi bat, zuk normalean erabiltzen ez duzuna. Zeren, tanbertze erdi hori da, inork inoiz ere erabili, erabiltzen eta erabiliko ez duena. Baina gure gazte guziak daude derrigortuta. Adiz paradigma ikaragarri guziak eta ikastera, sekulan herrietan erabili ez diren formak dira, eh? Eta nik benetan ordurik asko dedikatu diot euskal literatur tradizionari, liburuak eta irakurtzen aztertzen eta adizki hiperluze horiek sekulan ez dira gertzen. Hau da, mundu guziak badaki gazteek eta ikasute erraiten eman dezagun, neuk liburua eman diezaiodan, badaki erraiten. Liburua badi bada, bakarra badi bada, zeren eta bi badira, orduan diezaiodan hori, magiaz bihurtu behar da diezazkiodan. Eta hori euskalduna gazterio paretzen, nola zen, orduan, nola ez dakiten erabiltzen, diezazkiodan, errebotez, ez dute diezaiodan erabiltzen. Diezaiodan erabiltzen ez dutenez, ez dute erabiltzen dezadan. Ulertzen? Dana da simplifikazioa bat. Neu, zorte duk inoiz eta lehenbiziko euskara ikasi nuena izan baitzen Axurarena. Niri izugarri erraza iruditu zitzaidan. Nola, ala iruditu zeitzkit, euskal iguru guztiak, errazak dira. Eta jendea, herrietan eta beti hitz egiten da oso modu erraz eta naturalean. Baldin eta guk, pentsatzen baldin badugu ezen euskal herria, osoa, zazpiak bat erako hori, ez gaitezen joan urrunako, ez da? Ez raro, re, ode, ja, guzio bat egon, ez zazpiak bat, ez ez, euskara batua. Hori ez dugu ikutuko, keba, bita, guk, egin behar dugu, gure memoria osoa errekuperatu. Eta horrek, ondorio batzuk edukiko ditu, nahi eta nahi ez. Zer gertatzen da, batzuk nahi nuketela, nahi gintuzketela eduki beti lotan, baina badirudi gazte batzuk eta hola egin naiz, eh? Hasi direla eta memoria rekuperatu nahi, jatuela bali bat urte. Beste batzuk ordea ez dira hortaz konturatu.
hombre, joder, eso no me lo toques. No, te voy a tocar todo lo que quiera. Por ejemplo, euskara batua, espaldi balio da erretoke batzuk behar dituelako. Eta hori nahiko arras ematen dira, eh? Zenta, zer da ona, jendeak erabiltzen duena. Zer da txarra, zer da sobratzen dena, inork ere erabiltzen ez duena. Baina euskara batuari faltatzen zaio. Faltatzen zaio, zenta, gure literatur tradizionean dauden, esateko molde eta batez ere sintaxia tipiko da, hitzak ordenatzeko modua eta. Euskara batua da korset bat. Batzuk behar guen, batko den duke, beste batzuk ordea ez, baina, esan nahi dut, kontu zibili euskara bakarrik erraikarekin ez dugu deus ere erraiten. Behar dugu eduki euskara naturala. Zenta, hogeigarren mendean, ustekabez, dana berritu behar baitzen, imposatu ziguten. Ortografia berri bat, oso baskista, o, pintxote, ekistan, oso, oso guaia. Bai, dena ja, dena, ez dakit zer, baina hori ez doa bat gure literatur tradizionean. Gure literatur zen, ortografia zen, zeharo erraza, espainola edo frantsesa dakiten entzat. Hori izan zen, grazia bat, egin zigutena. Bertze bat izan zen, o, ez, hitz hori erratikoa da, ordezka dezagun beste baten bidez. O, zergatik esan motxila, ezea, ni maizua naiz, egunero umeekin da. Motxila ez, bizkar zorroa, hurre, mesedez. Hala, ez bat nima dugu onartu nahi, hori da, simplekeria bat, baina ez que, tiportakoak daude milaka eta milaka. Horretzen, euskaltzen dira badu, luzatzen ari nahi behiekin, iztegi batua izeneko zerrenda bat, bai? Non, agertzen diren, berrogeita, bederatzi mila, sarrera eta azpizarrera. Bale, nik topatu ditut euskara batuko tekstuetan, hor agertzen ez diren, hogeita hamar mila. Euskara batu bezala kolatu direna, horretzen? Eta, beraz, gutxi gora bera, laurogei mila. Ni ausartzen naiz esaten ezen, laurogei mila itzeko zerrenda horretatik, berrogei mila erdia inventatuta dagoela azkenengo berrogeita hamar urte triste hauetan. Ni ez da testera tristeak izan, eh? Katxondo samarra baina ez. Bueno, ez dakit, gari zin nahi edo bakoitzean bere zorroa bizitu, niri neurean, eh? Ez dakit, nire zorroa. Berri behar fondori begiratzen dut, zen euskararen batasuna liburuen bere tesi doktorala zertu zuenean, batuan ikusi genuen gara batean, izan ziren pelikula, ez da, azkaldetatik, zera, pako, gari behar izanarekin, ez erken duela, eh? Josu, gozik, egiteko nire balin dut anorto, jarrai bezala, ez da. Niri neurin egia izan, zeite, lehentasunezko tema iruditzen gaur egon. Tatokiko gora eta bat, baina zuen pasatuko gora, beste batean. Jesus Rubio esaten du euskararen problemarik egon digena dela, pospositiboa dela, dan alako eta zer batetik bukaeran jartzen dugula. Eta horren, aurrean jakin problemen, informazioa aurreratuta asko dugu beto, ulertuko litzakela. Tesi bat egin horrekin, euskarak dut problemarik egon digena gaur egon, ulertgarria izateko da, pospositiboa dela. Hitz oso luzeak ateratzen direla. Eta, aurretik horrela azalatzen du, ba, esen eta non eta olako batzuk azalatuta ez dakit noizik, eta euskararen bat diren horiek, ba, beste hain bat, sekunde gaitik ez dikena, kon euskararen errestasuna batik. Zein da un problema? Eta, utzi da zuak, provokazio jo puntu etxera, Jesu Rui hori ez dira gutik ulertzen. Eta erramungerik kagoikiari, idazten duenean prentzan, lapurtera klasikoan, ez dira gara zer ulertzen. Diez ari hor, baina bastante zailago iruten zailala, lapurtera klasikoan idatzeko testu edo horregun. Arrazoiak arrazoi. Eta bukatzeko esan duke, estandarizazioarena hemen, oraindik ere ikusitea munduan zehar ze panorama egon izan den eta jarritzen duen egote gai horren inguruan, gauza bastante ondo egin ditugu, eh? Hirurogeita zortzian hasi bat dikoa zen, hori izartzen dugu fetxa moduan bate batzuk, lehena botik ibiliko ziren. Mitxelean zaparte, bai, txinarregi eta esti, eta beste jente modu bat ibiliko ziren, eta horren ezagunak ez diren, beste makina bat egin, eta igual Mitxeleanaren zerak hartu du, eta gure gogoetan ere pixu behin, baina ez dut historiare berriko zuratko dut, eta urratxe zurratxe ditu gizan ziren hori gaitzen dut. Hara ez ez zure flamenkoak. Neerlandera onartzeko hizkuntza zer modura, estandar modura, Holandan eginda zegoena baliagarri izatea, ba, hori, Flandrian, edo kedek, enberta. Pentsa zazu, kedek nun dagoen Frantziatik, beraz, zer horiek
alta gubertzeko urruntasunak, basaukan eta kebekek ere, hizkuntza estandarizatu moduan, Frantziako onartu zuen. Ze bronka egon ziren kebeke, esagonoko, edo frankofoniako, zer guztia, Polonia eta gainerako berdina onartzeko, baikera gara izan zen, eta Ogan estandarizazio duen temak, ni ez nahiz linguista ez daukak iritzirik horri buruz, informazio asko, eta bai esaten dut, edo esan genuke, momentu honetan gure herriaren geroak nire ustez, niretzeko beti ere respetuz, beste momentik idoak, ni beste posa dut egiten ez dut. Gratzeko. Nire naiz espezialista, ni nahiz linguista, ni ikaslea naiz kazetaren ez nik gara egiten dut izkuntzarekin. Ez nada, nik nahi dut gara, eta nik hortan ez nahiz bat ere, erromantiko, euskararen inguruan erromantizismoa asko dago eta bada, jendea desaten duena bai, orain di, izkuntzarek aukera kreatibo asko ematen dituzte zuzok, itzakezu, itza eta esan eta tal, eta niri hori itzai gustatzen, nik nahi dut izkuntza izatea nire pentsamentuaren bidea. Pripla, automatikoa, nik egin nahi dut izkuntza bat, tresna bat, balioko didana, nik besatzen duena da, mai gaina ateatzen. Uste tonera zerbait Xabera Amonitzak ere defendatzen zuela, bere euskara batuaren bigarren jaiotza edo hori lortan. Gau zerbait, horrek nik nahi egin nahi dut tresna zehatza. Eragin korra, eta ondo, definituko duena, eta niri komenizik euskara batua egotea. Eta horrela, dagoen bezala, nik maite dut euskara batua, handa esko maite dut, eta behar ezko tresna bada, ba, esaten alzara profesional guztientzat, alegia edukitzea, gauzorik estandarizatu baina, eta jakitea, ba, maia, esango ez dula. Eta ez ibili segitzen artean aukeratzen zein aukeratuko nuke, eta bar, eta nik horrela sentitzen dute. Eta, diskutu, no, baitzeko, nire. Beste kontu batekin aurrera egin dugu, pixka bat, betzere gaia, Bukatuaz, hizkuntzaren galerak areagotu egin du Euskaldunen edo Nafarren arteko muga, inposatuko diferentzien bitartez. Nafarren ari dez, zintu politikoa mantendu dela esan genezake eta Baskonga detan aldiz, lingüistikoa. Nola batera egitezke, txamponaren bi aurpegiak, delako herri proiektu bat martxan jatzen. Ez, nik badakit eman dezagun, bizkaia bizi bai naiz, oso euskara diferentea dugula bai. Nik ez dakit konkistaren eragin ez den, nik eri estatzen dudana da, dagoena. Eta dagoena da, Bizkaialdean eta hemen ere. Beste modelo horretarik oso urrin da, oso urrun dagoen zerbait. Nik ez dakit konkistaren eragin ez den, edo gure idiotak eriaz. Baina, zan nahi dut, duda baten etabe, konkistak influentzia dukiko. Bai? Zer batuko behituen? Deskonkista. Gure obligazioa da, deskonkistatzea. Orduan, nola konkista oraindik ez dena maitu, eta erdilotan baitaude, baina konkistak aurrera jarraitzen du. Haiek ez dute beren plana amaitu. Ez Frantziak, eta ez Espainiak, eta ez eta Vatikanoak ere. Haien plana ez dute oraindik amaitutzat eman. Segitzen dute konkistatzen. Eta gu, ba, gauzak eta observatzen. Beraz, egoera horri guelta emaiteko, behar diogu deskonkistari hasiera eman. Ez dakit bat, galdera ikusiko denean, ez dakit, galdera egin duen ari, gero galdeko zailo ez da, Nafarro bat, erkidego autonomiko honetan, a ber, horren galdera dagoen berezitasunik, nik ez dakit. Ez dakit bat duiten ez ditxe bat, a ber, Oion eta Tafaiaren artean, edo Oion eta Tuteraren artean, zehan zertasun zer ez berin dozun dauden, eta Lesaka, eta, ba, ez dakit, zoz ezaten dut. Guztuako erdik batekin. Ez dakit, Nafarroaren esan nahi baldin bada izateko arrazoiari dagokionez, hemen euskararen importantzia gehiago bat zaiola, eta Nafarroan beste helduleku batzuei egiten zaiola, helten zaiola, ez dakit hori, edo debateak eman dezake, hori
provintzien arabera neurtzen den. Ni zabantza dut, eh? Kaldera formulatuta dagoen modu hori dago genez. Kaldera niri agarro xagara egituztera. Egurra emango dugu, gitu hilaria. Ez da bedera gitu hilaria, eh? Ez teba, gitu hilaria beti ez dutuan egotari. Ez duzu idazera beti ez dutuan daude. Galdera agarroa da, niretzako, eh? Batez ere, lehen esan dudan, Nafarroaren provintzializatze hori, regionalizatze prozesu horre jarraitzen duerako, Josu Zuluzala, diseinatu zen zatiketa hori, baina hori gauza bada, bata da zatiketa politikoa, erakunde eta bat edena, eta bestea da kontzientzien zatiketa. Biztanleen kontzientzian zatiketa hori txertatzea. Hori beste lan bat, da, lan handia, da, lantzaila da, imperioak egiten du, behatzen da. Baina hor guk resistentzia egiteko aukera handiak dauzkagu. Ze konkista ematen abilitarki momentu batean, negero, belaunaldiz, belaunaldi berriro, konkista hori nolabait jendeari txertatu, ezarri behar diotzu. Saldu, esatean ingoan, baina ez da kasua, saldu, txertatu. Belaunaldiz, belaunaldi, mendez mende, eta hori kostatu egiten da, eta askotan lokartzea esaten da, lokartuta daudela. Bueno, askotan egon dira argialdiak, esnatualdiak, gure herrian, eta kostenatu dira gauza asko, eta gaur egun ere horrelako garai batean gaudela, iruditzen zait. Dato batzuk eta nik bain liburu bat idatzi dut, eta banda egingo baino, ibilen ez datu batzuk eta bar, eta, bueno, jakin dituta inba gauza, adibidez, mila behatziren eta hoi garen inguruan diputazioan, Nafarroan, Iruñan, diputazioan diputatuek esaten zuten osotxo, los baskos, esaten zuten akta eta pasoa dago. Horro, kontzientziaan, okuzo, los baskos, etzan, Navarra eta autonomi erkidegoa. Esaten dute, transizio garaian ere, ni horrun umean nintzen eta bat, baina erakurri duan ez, ba. Orduan ere, hasiera batean, autonomi bateratu bat, eo, lau, Espainian daude lau provintzia hauen artean edo, espiritu hori bat zegoela, eta gero hori ere buskatu zela, aizpun eta hauek, zantzu dela, ez dut Nafarroa. Nafarroa beti izan da, estatu arazo bat, Espainian. Beti. Lehen karrizta da behitu zenean ere, Euskal Herrian ikendu zizkioten foru zati batzuek, urte zehaz batean, eta Nafarroa hori beste urte batean. Lau, goxe, urte, beranduago. Beti, aparte egintzaizkie mozketak, murizketak eta lege gabetzeak. Beti, aparte, Espainiak eman izan du beti irudi hori. Aparte doazen bi lurralde direla. Hiru probintziak eta Nafarroa. Beste kontu bat da, gu hori ere sinestea kontzientzian, eta gu hori pensatzen bizitzea, eta gure lanean, gure idatzi eta gure harremanetan hori izlagatzea, zatiketa hori.